Inoren ez hartzeko zerbait. Eta hori. Eta. Bale, bale. Eta katala hori. Eta ez zua horrela egin. Eta. Badakigu ez dena zuberrua. Ezin duzu horrein kokondu. Eta zute urte oso hogei urte, hau matzan jatzeko. Eta nahi bade zute hori intentzen da. Hori eta txistuak. Ez, eta txistuak. Txistuak ezin dugu lan. Ari gara. Ari gara.